Ongi etorri itsaspera. Bueno, miren, ze topa hauek itsaspian? Bueno, hemen itsaspian ikusten duzuen bezala badaukagu horrelako ibilbide bat, hasten dana itsasargian bertan, eta topatu itzazkegu gune desberdinak, gune bakoitzean pixka lantzeko gai desberdinak, baina badia urpekarien sekretutxoak, urpekarien bizitza, ezagutzeko modu bat. Erakusketa sortu zen, genero ikuspegia eta haur literatura uztartzeko espazio bezala, Galtzagorrek egiten dituen areto literarioen ildotik, eta hori, areto honetan, nahi izan genero ikuspegitik garrantzitsuak iruditzen zitzaizkigun gai desberdinak, kontutan hartzen askotan haur literaturan ere, oraindik ere topatzen ditugula liburu asko, estereotipoak daudenak, oso rol desberdinak, emozio desberdinak, pixkat hori gainditzetik badauden liburu horiek lantzen dutenak, liburu horietatik abiatuta gai desberdinak landuta. Orduan, horregatik daude gune desberdinak, gune bakoitzan agian lantzen dugulako gai desberdin bat liburu zehatz baten bitartez. Aipatu duzu, gune desberdinak dauzela, fango gara lehenengo txokua edo gune esoketera? Bai. Hemen itsasargisa daku, ez dakit, itsasargi honek gidatuko eskubidea? Hori da, itsasargiak egiten digu argia, itsasoan gidatzeko eta hemen egiten dute umeek sarrera. Eta esan bezala banatzen dizkiogu bakoitzari arraintxo bat, kojin horiek egiteko bidaia, ez? Arrainen bitartez juteko txokotik txokora bereik ere igeri egin ahal izateko. Eta mentxe da tartetxo bat pixkat entzuteko olatuak, eta, soinuak, bai. Hemen lantzen duguna da, teorikoki edo esango genuke pixkat, gorputzen inguruko lanketa bada, ez? Gorputzak nola, kanpotikan erabakitzen dugun pixkatxo bat, zer da mutila, zer da neska, oso estereotipatuak dian gauza, pixkat, teorikoki nahi duguna da, identitateen gaia eta gorputz desberdinen gaia eta gorputzan istasunena landu umeekin, ez? Zergatik baten nahiko du jantzi zerbait, beste bat, eta orduan umeek egiten dutena da, erropa juten dira kolokatzen, eta hor guk pixkat beraien aipatzen dituzten gauzetatik, arietatik antiratuz, gai hori lantzen ditugu oso modu zutilean. Liburu hau, bada Adela Turinen Arroxa eta Leuna, elefanteen historioa da, zergatikan, oso liburu polita da eta justu euskeratu dut eta aprobetxatzen dugu hemen kontatzeko, liburutxo hau. Eta zeintzuk izaten dira normalian estereotipuak edo ze komentaien daue umiak, hemen ze jazten dozte umeiri? Danetik, gu saiatzen gara oso sutilak izaten, ze aretoan helburuetako bat bada hori ere ez esatea, mutilek jantzia izakete ere gona bat, ez da hain jute hain zuzenean beraieri zerbait buruz ikasteko baizik eta pixkat sentiaraztea edo galdetzea, ez? Eta zergatikan, eta berak nahi badu jantzi hau, zergatikan ez du jazten edo, eta hau nahi badu jantzi, ez? Beraien artean ere oso iritzi desberdinak egoten dira, eta orduan ari horiek tiratzea polita da. Jarraituko itxasai izarrak eta hurrengo txokora fan? Jarraitu du bidea, ez gara galdu eta lanbideen txokora heltzera. Hemen egiten duguna da pixkat, urpekariek ze lanbide egiten dituzten ikusi, eta orduan horretarako dauzkagu bi baliabide, ez? Alde batetik daukagu norak suhiltzaile izan nahi du, Elena Dorriozuela eta Arantxa Iturben liburua, eta pixka kontatzen digu noran historioa. Eta galdetzen diogu beraieri zer nahi duten izan, nahi duten izan horretarako zer ezaugarri behar dian, eta horrelako galderatxoak. Eta eskatzen dieguna da, klarionekin bakoitzak nahi du hori idaztea, ez? Itsaspeko munduan edo zer da posible, eta kanpoan ere bai. Usten dut, ilustratzaile ezberdinen lanakin jokatu gura izan duzuela? Hori da. Aretoko eszenografian arduraduna Itziber Alonso da,
eta bueno, berak egindako elementu polipolita dauzkago hemen, eta gero baita ere parte hartu dute Eider Eibarrek eta Elena Odriozolak bere irudiekin, baina hori beste txoko batetan. Aurraketan joango gara, sukaldian, beste txoko bat sukaldiena, hor zer lantzen duzue? Bai, sukaldean, sartzen gera hemen Sumarinotik, urpekarien itxaspekotik edo sartzen gera, eta sukaldean egiten duguna da, pixkatxo bat ola modu zutilean, zaintzan inguruan, etxeko lanen inguruan, eta abarretzein, ez? Hemen gaude gehiago lanbide ordainduen inguruan hitz egiten, eta hemen pixkatxoa zaintzak, eta hortikan abiatzen gera harremanen gaira. Hortarako pixka galdetzen diogu, ze txukuna dagon, edo hor dauzkagu alga infusioak, edo anemonak, askotan agertzen dira aretoan zehar anemona desberdinak, eta egiten dizkigu igarkizunak, hemen igarkizun batzuk pixkat bereziak dianak, eta zer ikusi daukatenak bai zaintzakin, eta amaitzen dugu pixkat harremanen gaira lotuz, hurrengo txokoari bide emateko. Miren, oin marmoken azpixan gauz. Bai, hau da pixkat ur sakonen txokoa edo, ez? Hor hitz egiten dugun bezala pixkat askotan elkar zaintzen ditugun lagunak eta senitartekoak eta dauzkagu zaintzeko edo askotan zerbait pasatzen zaigunean, bertako horrekin lotuta dago, nola behar dugun hitz egitea, ez? Eta korapilloak ukitzen ditugun gorputzen, eta egiten dugu pixkatxo bat, korapilloak ikusten dituzue hor goian ere bai, pixkat hitz egin korapilloieri buruz, ez? Eta nola askatzen ditugun korapilloiek, eta orduan pixkat bada giro intimo bat horreri buruz hitz egiteko beraiekin. Eta horretarako erabiltzen dugun baliabideak, badia bi liburutxo hauek, gure urpekariak utzi dizkigunak kasu honetan, ia Tximel eta Belarriak, eta bereziki Kezka Muxelen ipuina kontatzen dugu, eta beraien gorputzean kokatzeko hori dan, edo pixkat sentsazio horiek transmititzeko. Sentiarazten, izan erakusketean behan izena da itxaspeko bihotzak. Bai, hori da, itxaspeko bihotzak, baina horre dauka zer ikusia altxorrakin, bukaerako altxorrakin. Zango gara altxorran bila? Aurretikan beste azkenengo txokoa daukagu. Bale, guazen. Miren, altxorrera jaiteko ondiokan beste txokoa faltaxaku, sinema. Bai, klaro, itxasuan ere badaude itxaspeko zinemak, urpekariak etortzen dela ikustera, eta honetarako egin ditu, Elena Odriozolak irudi batzuk oso politak, eta irudi hauek ikusten dituzte umeek, ipuina entzun ostean edo. Eskerrekaldian, ja ikusten dut altxorra. Hori da, hemen gune honetan pixka lantzen duguna da harremanen gaia, pixkatxo bat aniztasunetik, harremanen zaintzatik, maitasunan inguruan, horrelako ideia batzuk lantzen ditugu, eta orduan etortzen geranean, iristen gera altxorrera, dala bihotz kolektibo bat, edo danon bihotza, ez? Urpekari guztion bihotza, eta bihotza marruan dago gure altxorra. Zer dau bihotz horretan? Etorri. Bihotz polita honetan daude liburu pila bat, eta orduan bisitan bukaeran edo hartzen dugu denbora, umeak ikusteko liburu desberdinak eta pixkat gozatzeko liburuak, ez? Eta ikutzeko, eta ezagutzeko, eta gero nola irekita dagoen arratsaletan ere etorri daitezke irakurtzera. Eta liburuak diazkenean egin dugun aukeraketa bat, ur literaturan kalitatezko irizpideak edo erabiliz, genero ikuspegia lantzen dutenak, ez? Zemoz joan da itxaspeko ibilbidea? Ondo. Eta zer topau duzue bidean? Liburuak eta ibilbide bat. Ibilbide bat nundik? Uraspitik. Uraspitik ibiltzeko ez da, aleta jantzi behar izan duzue, arraina lagunean... Arraina lagunak izan. Lehenengo egon gara kontau duzkue hartu dugu arrainak. Jartzen arropa mutilei eta neskei. Buseoko mutikuei horrei. Eta gero fan gara sukalde batera. Hor zaukiela asmakizunak eta holan. Eta gero sartu gare etxe batera edo...